Ona, ez naiz ezertan ona, baina gauza guztietan moldatzen naiz. Hoixe da gaurko gonbidatuan esaldia. Pikua jauna etorriko zaigu gaur Sukaldera, bai, eta ezagutu nahi baduzue, hor gelditu, eharki pasako deuta. Kaixo lagunok, eguerdion, eta Pikua jauna ongi etorri. Zer modu? Berdin, ondo zamarko. Dena ongi. Ondo. Txingak ez dituk ekarri? Bai, o ez? Penseiat, ikestek elebiriko eta... Arrazoidek. Neu zahartu ino berriz? Bai? Baina, Bain ze, ja ez eskapaz txinga hundio jemoitzeko? Eunda zema, eunda bost itxegan bakoitzako, zema? Eunda amairu, bakoitzak. Zema plaza dituan bitxingak eskun hartuta? Segun, plaza zema metorku izatean. Me katxiz laman. Nik ezin izian, eta bat ola altzare ezin. Eta Pikuak bilak heldu eta han plaza egin dain. Ze, marka lortu zenun, errekorra zenukan, ez da? Bai, lauta sortzi jan indakua, 2019 arte, onde bintzat. Eta guantxe kendu dile orduan, guain da gutxi. Nik katxiz lamar, gazte estilako, harrapatuko bestela. Marka kentzeko izatzu beti. Bai, no? Nik harri gazteli eta deporti beti bina bizi guztien da. Marka eiteko izatzu. Baina inda dauna angelditzek, beti dago, ez da? Eta Pikuana angelditu da. Bueno, guantxe biliko geha, zure landetxian berri eta langak eta Pikuak eta bar. Eta aldi berian ingo deuna da, arroza bat, ikusiko zue txerri masaiakin, eharra, eta bakizu kokotxa eta bakailau salia zela, baina gaur honekin moldatuko geha, ez da? Baina txarri salia bai. Bai, eharki pasako dugu, eta eharki jani bai. Bueno, lagunak eta Pikua, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ebiliko gehan, errezeta hoiteko garaian. Eta hemen txe, eltzea askarrian, ingo deuna da karrilerak martxan jarri. Hemen dakau txerri masaiak, ingo ditugu gatza eta piperra bota, bertan oliotan ondo markatu, eta gero barazkia botako ditugu bertara. Asanaiua, baita ere tomatia, tipulina, goxatuko ditugu barazkik, eta barazki goxatuta daudenian, hemen dakau tomate murriztua botako jau, baita ere ardua, murrizten utziko deu, salda bota, oregano pixkat, itxi eta gixatzen utziko deu. Eta gio ingo deuna da Pikua, arroza ingo deu esan deuna txerri masailan saltzakin. Ingo deuna hemen bai, barazkitxok goxatuko ditugu, bai tipulina, piperrak, baita ere baratzuria, 3 gilarra pusketetan ingo deu, goxatuko deu, gio botako deu arroza, hemen dakau ardozuri pixkat, eta gero goxatuko deu karrileran saldakin. Osa hor deu saltzakin, oi botako deu, eta arroza saltza horrekin ingo deu, eta gero platera aratzeko garaian, hemen bertan utziko deu, karrilerak inda daunian ja arroza gainean jarriko ditugu, eta arrautz horrekin alio litxo bat ingo deu, lagungarri jartzeko. Eta gero nola ez, perexil pixkate jarri berko jo, ez da? Pixkat. Aita esatez ez despistatu Joseba Garrio perexila, Hori bintzat. Hori gutxinez, hori da. Ire aitak ez hautzenunak, hori jaingoik. Bai, dudik gabe. Bueno, Sukalde zemuz moldatzea, zuritzen azena joketa launduko jazu, ez da? Bai, launduko nik aldetena baina oso txarra nahi zen. Vale, lehen hemen esaldi bat esan deu, zu danian moldatze zinala, baina esertan ez zinala ona. Hori nundik handator, esaldi hori. Hori bakik, una gutxi zatxuga. Bai, ez da? Aurreko puntian hor bateo bizatxu bagarrik, da bestia, Atzean, bueltaka. Baina hori irabazitakoa izan, eta premioa egindakoa, eta ere bai. Atzien mordu aldiz, bueno, atzien, ez? Baina, hiru garren da mordu aldiz egatuko noni, Bai, no, irabazi baino gehiotan. Hori bai. Bueno, txingetan jarri zen un marka, baina ze herri kirol gehiotan ibili zinan da zinanola artista hutza. Danian emate zenio, no? Danian pixkat. Zertan enez ibili? Zertan ez ibili, igual lehenu bukatuko dugu, ez da? Bai. Ai, ama. Nik gutxien indetena, harri gazotzen. Harri gazotzen gutxien indezuna. Eta gai hartan, harri itxelia, geure fabrikazan. Baina, harri gazotzeko zea, ez dute... Nioiz ez dezu. Bueno, behin junitzen, ezibizio txikietetxe egun da iruta mausteko ginda. Baina ez, hiri proban, sokatiran, gurdia ematen,
da olako... Olako tan, danietan. Olako. Eta pentalatoiak eta olakoak ez zizulako harrapatu, bestela ingozen, unolako emate bai, ez da? Orduan, igual izan balitz, neue animango nitzapuskot igual, baina oan irutamar urte askat. Irutamar Igual veteranuantzako ez aldao, lehiaketak veteranuako, eta pixu gutxi ekin da. Ni lehiakete ez behar, ni baldri ez behar deten oin. Esan. Ik perpatzen egin olako... Jaki behar batin, da, geho, janda, siesta inda olakoak, ez da? Hoi gustatzen asko. Ondo. Kozina da autore txau. Bai, kozina baina nahi jati gustatzen, jati. Jatia. Baina, bueno, zuek jatia gustatzen zaizu, baina jane ematen egiten dezu, ez da? Zuek dakazuen landetxia, ez da? Eta jatetxia. Pikua izena duna, mutrikun, nian ezautu nun, historias abokado zen, Gote altzea nola prepatu zenian langa bat, nola intzen nun langa bat, nola itezen duten zuek leno... Eukin nuan, bueno, problema ez, baina, esate zien, zatorrela, naranjatik zatorrela langa izen hori, tenik ezetz. Eta, bueno, eukin duzuen, olako, ni takatza marran ez gaina eta bazarretarra da. Eta olako zer batzuk eta. Ni demonstraren gizu, da. Claro, hori esan zienak, etzegin lahangi ez zertan existitu zuanik ez. Eta guk berriz, gure usuan, etxe danetan zan egia. Langa etxe danetan zan. Eta handi datorrena da hori. Da hori zan, lehenoko itxiturak eta itxeko, orduan diruare falta izan zen. Eta egozen bazarritzen itxeko gauzio da hori. Bi egur hartu, bi poste hartu, eta gero, posteari enzuluak, tak, eta trabezainua, tak. Trabezainua, eta gero bestalden eintzen du nola sartzeko, eta barroa gunda, gero animalik esatea alizateko, ez da? Hori. Batzen hau geharki. Ardintza baldimazan, lau maila, barreneguek estu izateko, baina galamontza bazan iru. Iru nahikoa. Guk ardi beti, iru maila izate ziren, da hortik, eta gurian eskritu zaharrak mordu daure, eta naranja asuntoik, izerrebitzen, txakun gondala lorun utengu eta, oain, langa aldea, langa goikua, langa txo, langa estakize, langa langakin alde guztiatik. Terrenu egori izena eta baina, zea ez, naranjaik ez, eta eukinuan, olako zerba, eta gero, ja, akordau ziren, arrazoien akatela. Ondo ziak. Ikua. Bueno, eta landetxia, guain, ustailan ere menzea, San Ferminateko sasoian gaudela, topera eukiko zuen landetxia, ez da? Bai. Zenbat jende, nola dakazu landetxia banatuta? Zenbat logela, zenbat leku dakazu hor? Zenbat jende otea hor, berda? Logela daure, 6 logela, eta apartamentutxu bat. Apartamentutxu bat, eta 6 logela. Gero, albuan dako beste txetxu bat, eta guain, problema egin zuen gaina, batekin, zartutak arte ezin da autotxe beste, eta gondi pinitu gurreako. Eta barga biene, dana tope betetu. Dana topea, Eta egon balia, igual beste donzten arti betetzeko goin, Bai, Bakaro, sasoi honetan, gero ja negu partian, Neguan gutxio esatea. Neguan gutxio. Eta zezan benian pikua. Bueno, jendeak agiteko ni ondana obertan, baina nun da zelaski kokatuta zuen landetxia? Debatek motrikura tartian erdibidian gutxikura bera. Erdibidian. Egia esan, leku eharra da. Paraje ezin, ze itxasoan pare-parian. Ni beti problema txikiote bidietan. Zein? Neguen beti itxasa ize, puto hori. Iparra iziak, ez da? Iparra, beti, koño. Udan hona dakana neguan txarra daga. Ez alda ala, Nik ala zautu. Gio neguan babesian da ona, ze ondo dotea hemen, bai, udan, beroz bejosita, ez da? Hori bai, han bai. Han etxetik, gure etxetik ertetzen maldimadek, itxaseko zimerrak. Derri horrez, ez da? Bai, uxe. Asi, frantzietik eta leketxo horretan ikustek. Osea, hori bai, itxaseko. Kiston paragia da pikua landetxia da on lekua. Eta landetxia eta jatetxia. Jatetxia, ze eskaintzen dezue? Bakarri landetxiko entzako ez, irikita da hori danentzako, ez da? Danentzako. Eta, eguneko kiston parrilla galantako datzen hau dakazuelan. Ze gauza eskaintzen dituzue? Parrillan, adibidez? Arrei klasetanak. Arrei klasetanak. Asi, lupina eta, txitxarru eta hori ere bai, baina gutxio lupinetik azitza, gero zapua eta roailua eta biziua ere bai, diru dagoen entzat eta gero arkume eta txuleta eta hori baki, parrileko zutu zizten. Danentzako orduan. Bai. Ondo. Ez, oso gustora, Eta, baina bertan eskaintzen dezu ez, karta, menua, zer zakazu eskaintzeko? Bilak. Karta eta menua. Menua zeizatek, astetarteko menua, menu berezi aste burutan, zer eskaintzen dezue? Bueno,
menu berezia ere bai, eta gero guan gainea, guan da beste menu olako xelebre bat, morduak, nola zuen izena ere, hori tagarna morduak zein duen. Dana alkar hartu da berdizan barra ipintzen da, txokolate, mendaro eta horrekin da. Eta, bai. Eta ondo ibilizate hor. Ondo, oso ondo. Aurten udaberri hau oso ona da, Oso ona etorriek orduan udaberria, udan earki sartu geha. Bai, egia esan, jope, negun hona eintzun, ge udaberri naziren hola txarra dat, baina gero ja earki sartu geha udan, ez da? Bai. Ondo. Eta zortikoa, han jarraitzaldezu orduan buru belarri, osea, jubilatu zea, o belarra moztu bestiagin, dana emate jok, ez da? Horrek izoratzeak. Horrek izoratzealdik. Ni gazti nintzen nian akortzen naiz, gure aita ibiltzen belarra bat, nakan hau egote ziren da, belarra bat ibiltzen da, astu ginean bat egin orduan, lotuzak astoria maztarrian, nik ebaiela dana jatei goreketa. Ordu, belarri inuretzen pizten. Claro, dana beha gaztua gatezulako, ez da? Oain berriz, koartuan ez da, zeteltzen gaziko koartuan. Dios, oain bihar ez da nire belarra. Eta ordu ze, oain animali jarri berriro, ose? Ez. Guri ez justik, lau poni. Lau bullo eta lau konejo. Ikusi nire hor poni jakor aurreko leku hori hor garbitzen, ez da? Errela gutxi nahi bek. Baina kondizioa terreno hori garbitzeko, Bai, aki otorri desbrozadorakin, ez da? Hori, nahi bat jarri. Bai, ba. Vale. Terreno faltaz ez gekoan. Ona, bueno, haure, botako jutu horreak, isaura, azena joak ebai. Earki iztak, earki. Ondo perpau, geho, oso janbiar dut. Hombre, gau tripa utzikan ez gaitu jungo, Oixo, falte eguerrik, erdiko zigetorreo nervioso. Geho bainitu hartzea jungo gaitu kemendikan? Ez. Ikua, han ondarta paren bizie, bueno, arrokan paren, baino, esateu, txorkatileetaino sartzea la gehien ezureta. Ez alda ala? Jo, eta bizi guzti eta gabaz da, leheno gabaz, gaugarrantzua eta jote ginean. Eta sekula igarirako zei ikesi ez gaina. Ne aitona, igarin onuna zan, aita, eta ni batez. Eta zergatik, nino iziztik eman grina hori sartzeko tarea eta, Eta gure hau zuen ne edadekuek, inok estik jainko baina ne edadekuek. Eta hori zergatik, sasoi batian bildurra zeon itxasuai, Ez, importantzik hartu ez, sekula. Importantzik ez. Sekula importantzik ez. Untartza sekula gine junta. Sekula ni untartza etzan da nago. Bilo batxua gein, behinio, bi aldizio, iluntzian ahetxe pixkat patzure gutziar, baina ni bestela, ez da. Ondartza ez da, zea, bakarrikan lapa bila, zea bila, eta generuan bila bakarrik orduan. Arrantza eta hola? Arrantza, leheno bai. Gamaz egute gina, baina ez, itxasua. Kandilak inda hola. Hori, eta belaunetik bere ura. Belaunetik bere ura beti. Gabi, baina ura belaunetik bere. Bueno, ingo deuna da, hoi zuritze genian, asan jo botako dugu horrea barroa, eta earki iztak honekin. Lehendabiziko urratzak eman ditugu. Karrilerak barazkikin, martxan dazkau. Bueno, eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo ditu, bale? Bale. Eman nahi azena jo hori, ja zuritu dagakela, botako zio. Segundo bi. Bai, lasai. Oso ondo nauzi, tita, ezin hobe, txikituko jat, eta barroa. Eta esan bezala, jungo erreportaia ikustea, ikili jatetxea, ikusiko zue. Leku eharra, filosofia eharra, eta gaztia nauzi. Guazen bertara. Kaixo Joseba, egun non, hemen Aleix, kaixo, eta ni Aitor, eta, bueno, aurreko baten onginan Tolosan, baina gaur ongi etorria zarete hemen ikili jatetxera, nire proiektu berrira, eta, bueno, goazen ikustera. Dela 4 urte hasintzan pentsatzen honetaz, hasieran igual Tolosan izateko proiektu bat izan zen, baina gero evoluzionatzen juntzan eta azkenen babira. Hemen gaude Donosti erdi-erdin, eta bihotz izindako proiektua da. Barrualdea, kostaldea ekarri. Baskiko nire zenterrea joan nintzen, eta orduan, 23 urtekin hasi nintzen Tolosako familiko restaurante baten jefe kozina bezala, eta hortik aurrea nire buruak esantzen ziten ondo daukazuna, baina zoze pertsona da behazu. Eta orduan hori izan nire burua pixkat makinatzen. Oain dela ja 4 urte. Eta, bueno, gaur 29 urtekin ja azkenen nire proiektu pertsonala ja garatuta dago eta hemen dago ja mundu guztian zatirikita.
Dekorazio dagokionez, nire da pixka frikia da mundu hontan. Eta ikuste zuenez, mailak egurezkoak dira, Euskadiko egurrak transmititzeko, aldi berean ez genuen nahi finura hori galdu eta orduan mantel txiki bat jartze dugu, baina maila ikus darren. Kopa klasiko batzuk jarri ditugu, baina aldi beren baso moderno batzuk. Eta denbora guzti tradizioa galdu gabe. Argazkitan ikusi daiteke ni zitako herria hernialde dela. Nire ustez garrantzitsua da, honena etortzen den edozein jakin dezan Euskadi Donosti baino askoz gehiago dela. Eta barrualdea oso garrantzitsua da eta oso maitatu da nire kasuan. Ikili izenak den nire ustez kriston esan nahi politxa dauka. Txikitatik Mikel Laboa gure etxen entzun da askotan. Bere bagabiga iga kantan parte baten zateu ikili mikiliklik. Eta hortik hartu genuen zati bat, eta gure sustraiak eta denak transmititzeko oso izen politxa da. Hau ez da bakarrik jatetxe bat, taberna ere baga, eta taberna klasikoa. Pintxo gaude barran, pintxo beroak eskatu daitezke momentun, eta horregatik taberna dau bizona ezberdinetan separauta. Lehenengo zona, dala taberna, baino taberna pixkat gourmet. Eseri dezakezu ardo batekin eta pintxo bero batekin, eta bigarren zona hontan, guneratzen daun zona hontan, jada pixkat restaurantegoa. Eta gero beran dauko restauratu bat, pribatu bat, 14 pertsona sartu daitezkenak, gainera sukaldea ikustezu, mailetik, eta jendea bakizu, dena gea kurioso, eta guztiak zaio jendea. Gure janari motak, gure lemak esaten duen bezala, da sukalde tradizionala, baina ikuti batekin. Horregatik, gaur ikusiko duen platera da betiko arkumea, baina guk eman dieu una vuelta de tuerca esatean bezala. Ongi etorri gure sukaldera, hemen gaude Aleix eta biok, eta, bueno, dakizen bezala, gaur ingo dugu arkumea, temperatura baxuan, baina ikutu batekin. Gure gaurko protagonista arkumea da. Kasu hontan, 22 orduz, 74 graduta egin deun arkume bat da, horregatik dator poltsa baten, guain ikusiko dugu nola bukatu arkume hau. Saltsa egiteko, daukau, arkume berearen demi-glasa, ezti pixkat, mantekia pixka bat, soja eta lima. Japoniko toke bat emango diogu gaur gure arkumeari. Jatetxea iriki baino lehen, sukaldariok elkartu ginen sukaldean eta esan genuen goazen bultatxo bat ematea arkume platera honi. Eta horregatik atera zan platera hau. Gaur egun pentsatze dugu Euskadi internazionala dela. Eta ez bakarrik Euskadi, mundua internazionala da. Saltsa egin ondoren, arkume bereak glaseatu egingo dugu txartagi batean. Saltsa hartu eta gainetik bota, eta saltsa hartu eta gainetik bota. Prozesu hori errepikatu behar dugu, saltsak testura ona eduki arte, eta arkume bereak saltsa guztiak hartu egiten du. Goizetik bukaera arte, sukaldea irikita eukitzen dugu pintxo beroak egiteko. Eta gero, bazkal orduan eta afal orduan, irikitzen dugu ja karta, bale? Baina, nire ustez, ipagarria da, egunen zehar, zuk bakaio tortilla bat kontsumitu nahi baduzu, honea etorri, eskatu eta momentuan egingo zaizu tortilla bat zuretzat. Eta adibidez, egin dezakegu berdina taloarekin. Amaitzeko, plateran jarri, saltsa pixka gainetik bota, eta bukatzeko tipulin pixkat sartzen diogu gainetikan. Ondoan patata batzuk, eta plateretik kanpo letxuga pixka bat jartzen diogu plater honi. Bueno, Joseba, guain ezautzen guzu. Ezautzuzu nun dagoen ikili jatetxea, Donostiko erdigunean, espezifikoki San Martzial kalean, eta bakizu, arkume hau probatu nahi ezkeo, etorri. Zu eta nahi dunak, eskerik asko eta horren arte. Agur! Haupa, bikote, hoi da ilusioa jarri ezuena, zeleku txukuna, eta arkume hori, Ai, ama, temperatura baxuan hor jarri ezuen horrekin, ai, ama, ja, hemen, daztatzen nahi naiz. Bezarka da hondi bat, eta gurean jarraituko dugu. Hemen txedak hau, behitu barazkik, Barazkik ondo, azpikaldeke erretako puntxu batekin, hori komen izatea, zergatikan, guain, iten deuna da, tomatia bota bertara, baitare, ardua eta ardo horrekiteuna da, baiko beltzoiek askatu, zaporeak eman danian, eta gehingo deuna da, ja, salda bota, itxi, eta gixatzen utzi. Bale, tomate murriztua bota ziot, eta guain, botako jotena da, ardua, esan deun bezala.
desglasar deitzen zaio horrei. Hola esate jau sukaldaria bentsat, desglasatu hor, biko harrapatzeko horko barroko horiek eta eharra gelditzea. Eta gero arduak ere, bere koloria emango jo. Eta guztua beti. Eta guztua ere, bai, beste torrefakto puntu hori horretako hori, eharra izatea, bai. Eta behitu ze kolore hartu momentu batean, eta azpikuak pixka laundu inbertza jo palakin, Pixka palakin laundu, tiki. Eta guain hori, raskatzen deunian, beltz puntu hori danak entzizki jo, eta iten deuna da. Salda bota, xeak, bale? Oregano pixkate bai botako jo, horrela xe, eta guain hau tapa jarri, eta gixatzen utziko dugu. Itxura harra zakabitza. Itxura harra hartu bai, usei batzu da hemen, Usei batzu bai. Hau xaten, beto usei harra tak, eta itxita. Eta azten danian, 20 minutu emango dizkio. Vale, hoi listo. Eta bain hasiko gea, paian barazkikin, bale? Hori ditek. Ni tipulina eta piperrakin hasiko nauk, eta zu hemendikan ingozuna da, lau aleateako ditu, bale? Ikua, ingo deuna da gorde baten bat, pare bat, alioli jaiteko eta beste pare bat barrua botatzeko, bale? Bal, perfecto. Venga, oso ondo. Bueno, herri kiroletan. Ze oroitzapen dazkak herri kirolan munduan? Bizi guztia hor zebinok eta... Bizi guztia bertan ibilia ez, ezta? Beti eta baina nik, eukiten oinak ordezen ni horrekin da. Aldrebezki handi batzuk eukitzen ikor. Bai, zeintzuk? Hor, herrikirolien, una izateko, Bai. hartu berdik ofizio bat, aproba, daiban amarre, maeken aprob. Eta hause, mentxe arlatzen undotxuen, eta antxe Eta harraiekin, eta harrai eman, eta ua landu, ezta? Ni beti aldrebez. Beti danea, ezta? Beti aldrebez. Zozetan, azte manitzan olako horiatik, gare jauzten, zoze hasi nintzen, baina nautzik esan zien, ez, hola esilikek. Entrenamentu harri jauzten nintzen, eta horren gunien proba, txinga batea, eta... Eta gero gerriko minak, eta beste kozia, eta tan aldrebez, ezta? Bai, nik, arrezkio, zenbat aldizak gortzat, baina, bueno, hori pasatu zio, goina perriak. Baina nik, beste mategola nahi baldin mou, esango zio. Herrikirolian, una izatien nahi baldin badek, Zoz eta dedikatu gai. bat, alba da. Bai. Eta harta, antxe izango ez, Azkenian bizitzan ala izatek, bai lantokitan eta bai historitan, eta danian, ezta? Bai, hori esaten da, no? Danian una... Muchos oficios, pobre seguro. Lehen ala izatzen. Ala izatek. Bai, eta nik hori guri aitak hori beti akutzi gu, gu errekiroletan ez, porque gu gorputza bezalako etzekau gure etxian. Eta orduan, guri laneako eakutzi zigukena, eta aitak beti garrantzitsuna, ofizio bat ondo ikasi. Igualdik, o sukaldari, o arotza, o nebeek pintore, baina ofizio bat ondo ikasten baek, baleko izango aizo. Bai. Nike baina, orduan, gaztetan ez da gortzen lau guztek. Gaztetan, eta guztua, eta launak, eta datorren zeien zango duzu, bat ira, gaura hori, eta gurdia baten da. Venga, eta danei baietz, ezta? Beti baietz. Beti baietz. Ai, la leche. Eta, juna, eta bestaldeko bronka. Hau inbiar ginen, eta... Dana ezin. Gaztetan bakik, zeizetan. Gaztia txorua, baino, indartxua, eta alaia. Hori, bai. Tapikua bare, bai. Posi pasau. Beti posik. Eta zesan bernian, adibidez, orduan, baino, marka gehienak indituzu txingetan, ezta? Bai. Eta txingetan, baseon urte batzuk arerioik etzen duna, ezta? Eukinian, bueno, ez. Bueno, zuertiere txarra eukinianik, lehenengo bertomar 1 kilo ginak seginean. Bertomarrako egin da. Hor biharren, hirugarren, hola, ebitzen izan. Baina gero eskuturra, eta eukinian, eskuturra erdi apurtu nian, eta bi alde sopa zian, eta gero bihatzare erdi moztu inian hau, eta hau ezin itxi izateenik, eta gero guk entzeko posturare diferentia. Guk beti hola entzegin nuen. Hola, bihatzau gainetik. Eta beste batzuk hola rapatzei ez, da? Oain hori. Oain hola ez, da? Lo hartzeik bihatz potolua baina, ez, da? Baina, egualdek. Baina gantxua egin da, no? Sinisture, neuk ikusi izpati, eta neuk apraunien, azkenien, apraunien. Eta, baina aldi itzala. Bai, bihatz hola epini, hola epini. Neire jarri zien, eta bai, hola jarri behar da, bai. Artu zake 1 kiloko txinga eta jarri zan bihatza azpin. Eta hola altza, eta bihatza lo, Bukatuko guan proba baino gehiago bihatza loin da iaia, ez da? Bueno, bai, erdia plastautu eta. Baina, lehenoko gauzak, leheno areja hozten hori izate, en aquellos años, endainita zarian da, hori harruko, kantoak atatzien.
kantoeka, tak, atea, eta gio honek Eta jarri, heldu. eta hemen ipini ondo. Eta, kao, ni bizi guztien hor ibiltzeko, no? Gure marmoli zehortari txistuen harri danak eta endainetanak bai, eta gio hori, aurreti heltze hori, balda izainik eta zo. Zene. Perurenak, Peruren handiak. atea ziren, aurretik, heltzeko hori. Eta oain dana hola, eta asko zobe, asko zobe. Dudi gabe. Nik etzaki bate, nik nintxo ez daltet ez kontra, baina hori eukibalik entainetare, handik gora jongo ziren, nire ustez, nire... Bai. Orduan, ala esan da, kitxo. Bai, ala esan, ala zeiteuan, ez da? Bai. Eta adibidez, Gio, alako herrikirolak iteituan ian txingetan da ibiltze zanian, apostu asko itezen dituzte? Ez, txingan ez. Txingan ez? Txingan, bueno, nik irik hendu behietzo baskai bat, o bi baskai, eo joarrila baina, bueno, danetza baskai ja, olako zoze. Eta bestelez. Txingan etzamon zeik. Saltakare jogauta etxu, ni? Saltaka? Emeetzi afai. Horik, saltaka hor zumai alden da mutriko alden korrika edaite jozu ez, da? Ez, guz saltaka. Saltaka, korrika itiai. Bai, ez, guz saltaka hor, korrika ez. Bai, zumai errexati eta saltaka, eta nian nola mutriko arego daun, saltaka zer ditu? Salto itiai? Ez, korrika, baina guz saltaka zantzu hor, gu bizkaikua gaitzuk, bizkai zehortan. Bai. Da, afai baten, emeetzi lagun, da, neure nauziai, emeetzi afai joa ontsun. Danak irabazi? Irabazi. Ikabela letxe. Ez du lintzan, baina, da holako, izatu, beti guztatzen zitzeni apustu basut hori. Akordautare. Eta zer da, hori esan dezu apustuak normalian bazkaiak eta bestiak, eta baina etzen duten apostatzen ari ber, ganaua, obesten bat, edo horia beti, ez da? Baina animalik eta hodare, bai, ez da? Gizili, eose, apostu orduan, eose. Eoser. Eta aposta dirua, bai. Eta apostu atarteko da honian, gorputzaldia beste erabatea jartzek, ez da? Sortzi unien loikin be. Sortzi unien loikin gabe. Me katxila, mat. Apostu adek. Ni baina aurrukuk esan zien eri, eta moin neuko bazaiat. Eintako orduan, apostu eitxeken nian, normalian apostu eitxen depa, pentsauta, nik honi, tiporta irabaziko etxio pa, eta eitxen dan orduan, eta jokatu irabazitxen guen. Tarte hortan, dana burko mina. Hau pasatzen baldin bada, hori pasatzen baldin bada. Zaindiratu eman demasiako, ez dakizeiten demasiako. Azien da izoz, batek jaboi egotatzen behi bestie, probanda leheno, jaboi egotatzen. Triki baina asko altzitxau den, Bueno, triki mailua, akordauta de. Izate zuen, apostua beti lehiak eta baino lehenu oia jakiteguan irabazteguan, eta? Hostia, jakin. Batzuet pentsau bina ni baukat, pentsau eta plaza junta zeuru irabaztea eta galdu. Brastidarra hartakoa, eta gaina... Hombre, apostu bat itean bilak usten du irabaziko guela, baten ongo okertuta, ez da? Claro, bestela. Bitako bat beti okertuta. Bestela bakik, han ez jokatzen bezala. Hala, dek. Bai, izan, zematologa alderazki. Hortikan, zuritu pare bat. Bai, pare bat horrea botako zizkiot eta eharki. Eta jendiek gustatzen kontatzia, irabazitunak, ikontatuken bezala, emeretzi irabazi, goita emeretzi, ozen bat izan dek. Emeretzi. Galdutakoa izan aldegola baten bat izan dek, ai, ama, eharra galdunin hemen. Oeztek izema galdunia, no? Baina, alda, xilipa. Eta oera jundako eta gaur buru etortzak, Bai, etorri teituko laguak, bai, irabazitako baino gehiago, ez da? Ai, ama. Vale, haure listo. Bueno, hemen txe, indeun bezala, ikusi zuena, barazki guztik ondo pikatu ditugu. Martxan dakau. A ber, Venga, inbierdetena da, makiltxo bat hartu. Honei pixat energia gehiago eman. Oso ondo, hasi zaigu hau dantzan. Baina zabaldu inberdeu. Batzuia bota. Eta goxatzen utzi. Eta ingo deuna da, bigarrengo erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Pikua? Oso ondo. Eta ikusiko zue. Jungo gea leku bikain batea. Eta bertan dago gure zai, Iñaki Peruren ahondila. Bai? Eta harritokia kutsiko igo. Eharra lekua, guazen bere gana.
Kaixo, zer modu zeate, kaixo Joseba, espaldiko, zer modu zabi. Ikusten du, ni hemen betiko tokian, harri artean, harri jasotzailea naizenez, eta behin gehiagotan ere burua aurkeztu izan behar diat, eta gaur ere bai, Iñaki Perurena naizelako. Eta gaurko eguraldi zoragarriakin, ikusi nahi baduzu hemen zer daukadan, saiatuko nauk pixko bat hiri eta beste guzieri erakusten. Peruarri Gorritenea baserrian dago, Leitzako herritik 2 kilometrora, mendi artean, harri artean. Peruarri zer den esan behar baldin banu, esango nuke ilusioa, sentimentuak eta lana, batez ere eskulanez egindako toki bat dela. Nik 51 urte pasanituen erakustaldi, errekorralegi, lehiaketa, eta semeak, Inaxiok, 5 urtekin lehendabiziko saiotxo bat egin, 40 urte baditu, eta oraindik jarraitzen du bere erakustaldiekin. Eta harri hori gure etxeko zerbait bazela pentsatuaz, momentu batean esaten nuen, joño, zer egin ezakek gure bizitzako garai hau ordezkatzen duen zerbait. Eta aita semeak hasi ginen, 2000 urtean, nire atzean dagoen harri jasotzaile handiaren irudia egiten. Eta 4 irudia handienak, aitaren oroimenezko txapela, Nafarroko mariskala, mitologiaren besoan, 4 horiek Inaxio eta Bion artean egin genituen, traktoreakin, bera burdina soldatzen ikasi zuen, harria, burdina eta hormigoia. Berak gero bizitzan beste bide batzuk hartu ditu, eta nik hemen jarraitzen dut, orduk pila bat sartuaz, eszenatoki bat osatu nahian, beste hainbat irudi, margo, eta bizitzak urte batzuk ematen badizkit, jarraitu nahi nuke. Bueno, hemen bisitak hainbat eratakoak dira. Gaur zuekin hizketan ari naizen egun hontan, umetxoak dituen bisitan. Beste batean, ni baino urte gehiago dituen adineko jendeak. Batzuk korrika egin nahi dute, bestea berrez patxada hartu. Bisita bakoitza ezberdina da. Baina nik hemen 2 eratako bisitak egiten dut, asteburuetan, larunbat eta igande goizeko 11:00 bisita bat, etorri nahi duenak hitzen ematen du, hitzartu, eta familiak, umetxoekin, eta hainbat eratako jendeak. Eta bestela berriz, aurretik hartu ditut eskolak, eta eskoleta ez gaine, baita adineko jende batzun bisita, jubilatuak, turistak, eta horrelako taldeekin ere aritzen naiz. Bisita guziak eta begi guziak ezberdinak dira. Ni hemendik pasata 2 puntxu utzi nahi nituzke gerorako bezala, ez? Alde batetik indarra. Harria jasotzeko indarra behar da, baina gure bizitzetan indartsua izatea eskatzen digu bizitzak. Eta baita ere esan behar dut, euskaldunak esku ahaldunak ere bagera da. Eta esku ahaldun izate hortan euskal humanismoa dagoela. Eta nire almena eskuetan dago. Horri eskerrak eman, maitatu, eta nik eskuakin gauzak egin. Eta begira, euskerara. Euskerak eskuakin eskatu, eskertu, eskaini, eskubide, eskuzabal, eskumen, hainbat dauzkago, eta hor dago gure gizarteko, nolabaitiko ikuspegi bat. Bisitari nik aseran azalpen bat ematen diet, bideotxo bat ze harri jaso diran gure etxean, norbaitek harritxo bat jaso nahi badu kontu zibiltzeko eta azalpen txiki bat, eta gero baserri ondoan katapulta bat dago, Inaxiok egin zuen katapulta horren lan gehiena burdinean, eta horrekin hartu harri handi bat botatzen dugu hemen aurrera, eta gero ikusteko 4 gune esan genezazke. Museotik dagoena baserri barruan, lehendabiziko solairuan jaso ditugun harriak, argazkiak eta horrela, eta ganbaran laneko tresnak, herrikirola urertzeko lanak kirol bihurtu, hori baserri ban. Gero, umetxoen dako, hemen kondaira bat badago, dragoiena, Aralarkoa, Teodosio Goñikoa, San Miguel, dragoi bat egin nuen. Ikusi nuen umetxoeri gustatzen zitzaiela eta 8 dragon badira eginak. Hemen ditugun eskulturak, baserri aurrekaldean, eta gero, baserriaren atzeko arrobi horretan ordu asko sartu ditut, kobazuro bat badugu, eta barruan eskultura bat egin dut. Bidea egin genuen, gero bide horretan margotxo batzuk, kilometro bateko itzuli bat, eta 163 margo zenbakiekin. Beiko bidean esaldi bat jarri dut. Hemengo bisitak indartu zaitzala. Sendotasun bat aurkitzen badu gonera etorrita norbaitek gustura sentitzen baldin badat esaten baldin badu merezi izan du bisitak, merezi izan du egiteak.
Eta hemen atzean ditudan irudi hauekin esku bat, begi bat, eta bihotz moduko bat, barruan hitz batekin, nahia. Eta hor egon liteke peruarriko etorkizuna. Ni badakit nire eskuak geldituko direla. Eta zuen begiak itxi ere bai. Bio zein da nire nahia, horren ondotik honek jarraitzen. Joseba, ze iruditu bisita, gure baserria, gure mendia, museoa, eta gaurko egunakin gainea oso polita egon dela uste dut. Eta badakizue etorri nahi duenentzako besoak eta ateak zabalik. Hori bai, aurretik deitu hitzartu eta badakizue. Etorri gozatzera. Ai, ama, Iñaki Peruren haundit ja, zeleku beharra, Eta esan duzun bezala, horrea jutiana beti goxatuko hausiatik indekena, haunditjaek, eta ilusioakin da bihotzakin, Ai, ama, eta esan duzun bezala, eskua, eta hemen ebai dazka eharra, eskua gure pikuak, atzaparrak eharra. Bueno, bezarka da handi bat, eta Ire, nahekenian gonbidatuta, hemen guekin kostaldea torri eta emango jo itxasontzin huelta txiki bat, ose. Bueno, hemen behitu zein deun, Pikua, tanik, indeuna da dena pixka txukundu, karrilerak bertatik atea, eta indeuna da hau dena ondo birrindu. Behitu ze itxurakan, hau izango zean karrilera normal batzuk, eta erabiliko deuna saltxa hau da, paella egiteko. Ikusiko zue, ze harra geratukoan. Eta pikuak aldi berian, esan diko lorako traman kulo ikestula sekula erabili baino, aliolila prestatuko dugu. Aliolila prestatzeko. Habe, zertatzeko. Ingo zuna da, bertan bota arrautza, 2 baratzuriak, eta gaur oliba-olioak iningo dugu. Gero ingo zuna da, oliba-olioa botako jozu pixkat, birrinduko zu, eta pixkak gehiago botako jozu ligatzeko, bale? Ikiman nahi za, Bota arrautza eta bota bi historiak. Hola, kaskatze alde garrautza? Ba, pixkat, bazterretaren toke hori izete. Vale, onna. Ikusi inor laban egin, zea. Hori, zea, txiki jadianian, bai, agale perranakola irikitzeko, tak. Onna. Bueno, Pikua. Zeo zein bientu bat aberdenik, Bai, oide, invento txiki bat gaurra ikasi ju zerbait, ondo. Bueno, bertsolaritzan, gustatzen zaik ibiltzia, ez da? Bertxotan. Gustatzen ez, baina ezin moldau. Ezin moldau? Ez, Zeatikan. Horra, zertu, berestei, Baina, Baskalostian da orduan bai, ez da? Bueno, pixkat. Ean da pixkat da honian da, hola, pixkat bixiposa sartu dionen gorputza orduan bai. Eta? Eta ze gustatzen zaizu bestela, bertso jaieta jutia, edo bertsoa faiak, edo... Leno bai, bertsoa faia asunto hori bai. Bai, ez da? Hori goina aspaldi oso gutxikutu etxo baina leno, geure eda ez amarreko egin jo, lenoko zaharrak jo, txistien kontautu etxezitxuen nian da jasu. Earki pasatzen zen, ez da? Orduan bai, Hoi bai, sobremezak, ez da, Orduan, dan aldau inteko hori, eta gero baita kantatzeko modua ere, Nei, oan gure gustatzat, baina lehen gu egitio. Bai, ez da? Neuri, Sanu igual, ez da? Ez da egipazeatik. Igual gurio, igual, gaur ezkenian hainbeste mundu, hainbeste elkartu zaigu, ez da? Zela, ez da hori estudio, ni bintzat. Ez da gutu gazti ni izan. Demo ikestulako izan, Demo ikestulako izan. Eta honezen bertxeot. Guain, bota hori bilak, osoikan, birrinduko izki birringailuak. Hori dek, oso ondo. Eta guain inberdezuna da, hau nehiman, hori horrea, oso ondo. Eta hori joa bota betu ni botako izut. Ratz, txorrotatxo bat. Guain, aspin euki, aspin geldi-geldikan euki, bestela moztu itea eta. Ta xosito ez gai biliko, gatzare bai botako zio. Bai, hori dek. Venga, gatzare badaka, batzu jare bai, olio eta arrautza. Behi-behian euki, geldi-geldikan. Vale, hau honea, bagiztak, energia emango ziot. Italadrua bezala uste gori ez da? Rirra! Artista aiz, artista. Ni taladroki askote biltzen gona, Bai, iertzek. Honekin ez baina taladroki bai. Onda. Bueno, eta Pikua, jatetxia, urte guztien alda irikita. Bai, bueno, neguan amauztoru hilabete txoateo, ne zui honen nahi zateipa, hain. Bai, no? Ni zuia parranteo zamarzakateta. Zuina, Bai, ba. Baina ez, normalien... Normalian ditu. Urte guztia irikita, bale? Astelena. Pixka lo dituko dugu pixka gehiago. Segi ematen. Astelenetan jai. Igande gaua, bai. Bueno, igande gabia ezin izate jaien, porque lota etortzerian nahi, astelengo izien osaiak eman behaztatzeko. Eta gio, gabien afaiak bai.
gora etortzi jenentzat, eta oain, gaina, oain, Camino Santiago, zau, garaia oain. Zuen demordua ibiltzek, ez da? Asko, ez da? Eta gabian, normala apatu nahi izategiek, eta goizien gozaldure bai, dantanak ez, batzuk goizu, tentzuk horiek, Goizian ate, ze orduan ateatzen dira ja hor? Ba, segur. Segur. Sorterdik. Gozailia ematen, baina horiek, zeitertako asko, ertetzen da. Gero berua aztek eta bestela ja... Bai, txuria. Eta az esan behar nizun, peregrino asko alda orduan. Bai. Da, oainte gaina... Vale, hoi listoakak. Vale, hau kenduko zio, eta listo zekau. Bai, oan gaina, oin gara izeadek, eta, asko. Asko, ez da? Bai. Eta gaina azkenengo urtean asko indiko horregora, ez da? Gora indula. Bai, gure ikuste jat nik ere bai, eta sumai bideen, eta elorri jatik handa dana areak agotitutan atego aldea eta mutriko aldea, eta batzuk goitik, bestia behiti, batzuk motxilagin, bestia txakurragin, bestiak bizikletan danetik, Eta, izerdik antakin bai, Bai, ez da? Motxila... Eta motxila undilak inda, Motxila aprobintzio, eta lehen neska bat horri guan, neska. Ardo pixat. Zea, netzat, hierra esatzionik, plakuska, eta esan nio, horrengo nien pentsan nio, honek motxila undizen marazak, eta aprobin behatzio. Zelak motxila, ez da ize bastatzen, 12 kilo, zaskalatan. 12 kilo? Ba, eke, Eman iberdin neska eskorra ege. Hane, zeman guztien ba, beha 2 kilo eta izango ta. Da, egun guztien ez, guretik, txuk, markina. Bai. Baina, jurin berdik, Ope, jurin berdik, eta ikesateke, pixu horrekin, Jode. gaudizira nio berdi, Bai. Egun ipizket. Behitu hau zeitzura aizaigun arten, honei salda ziztrin bagotatare, eharra gehatuko zitaigun. Baina behitu zein bihar duen, Bai. Hemen dikan hartuko deu, mingaina hartuko deu dana ondo harrapatzeko, Bai. eta ikusiko zu, hau botako jo guain. Igual, honekin ez da nahiko izango, eta bota biharko jo ere bai ur pixkat. Ez da okuidu ikan. Ur pixkat jarriko jo, eta listo, indeuna da, ja behintzat. Oi, koloria. Saltza dena bota, oso ondo, behitu, hau gehatuko, Jode. Kampeonato, esatea bat, kampeonato, Alaxe gehatuko zaigu. Hemen itxok, miritzen. Hemen, guain emango zio, guain sartuko zio hortza. Hemen gaur egun hasikoek eta hau goxatzean nian. Aprobatzeko mortzen txok. Gaur egun ikusi eta hau segaten gehatuko gaitu. Beitu, zein deun gaurkoan ebai. Bai. Bueno, ona. Eta ordu nor landetxian guain zea hoten zek, Zuina hotek, alaba ebai. Zenek egan mateie. Ez, alaba jaitan eola, prisakako zea da nien. Lan asko da honian da hola. Bai, baina osteopata ere alaba, eta masakak zuntu nibitzek. Eta behe lana, eta zuitea bitzek. Zuitea bitzek, buru belarri, ondo. Oidek. Launak, hemen emango jouna da. 5 minutu fuerte. Geo, 5 minutu mantxo. Beste 5 fuerte, eta azkenengo 5 makalma utziko deu ja, reposon hementxe bertan, karrile gainean jarrita, hoiek epeltzeko, eta guantxe gatoz, gainean alioli jarri, perexila jarri, eta saioa bukatzea. Itxen inbierdeu, arroza itia. Bueno, launak, indeuna da, azkenengo 5 minututan, itxali, ikusi zuen ikan blu aidala, bertako beruakin, karrilera jarritugu bertan epeltzeko ere bai, eta indeu, gaurko platera, behitu launak, pixka kaldozito gehatu zaigu. Baina nina joet, 20 minutuan jaten hasi eta kaldozito egon, lehortzen utzi, eta gero lehortu ite zaigu, eta behitu launak hau nola da hone, barrutikan, behitu. Boah, hau ziok, ezin jobia. Guantxe jango jo. Botako alde bertxo bat ala saioa bukatzeko. Ez. Hori jandakeo, txagonen pixka baldin mangoz, hori jandakeo igual, baina janbe. Gaur egun ikusiko jau, botella txuerikiko ju. Bueno, baina geure artian, Geure artian ibiliko gaitu hemen geho bertxuan. Apostun bate bai lingo jau, Bueno, zenek hau altza hola gora eta bestia eta... Bueno, launak, azteko eta behin, mi esker zuei horre oteatikan. Pikua, plazera handi bat, Iemen izatia, hori bat. Bai, oidek, berdin. Eta beste gabe, hemen jarraituko dugu biharre bai kosinatzen, hemen jarriko dugu perexil pixkat, eta launak, hemen txiak azue, eundoko paella, txerri karrillera egin, hemen txegatuko gago. Oidek. Botilla irikut hori. Hori. Jo.